Bai, hemen lanik handiena informazio bilketan eta komik egiten asiskok egin du. Gero galerian Lurre Iriarte eta biak aitu gara. Eta gero, biztan da, hau dena, ez zen posible izanen, ez palin magin ditun, Erro Argitaletxea, Gure Berriak eta Lapurdi 1609ko elkarteen laguntzak. Gero ere, garrantzitsua ikusten ginuen, masakre honen ikuspegi osoa emateko, zentraz, orai, prozesurik zagunena Zugarramurdikoa balin bada edo Lapurdikoa, hau, prozesu guzti hauek eman ziren Euskal Herriko puska handi batean, ez bakarrik Zugarramurdin eta Lapurdin. Eta bilatu dugu, zigortuak izan ziren eskualde horietako babesak. Orduan, ibili gara eskuintazker herriko etxeekin eta biltzen, babesa eske, eta hor lortu dugu, ez dakit, 35 zentitateen babesa. Horren baitan badire herriko etxe haunitz, eta gero ere juntak edo batzarrak edo herriko etxe haundiak biltzen dituztela zenbait herri bezala, baina baditugu hasi Erronkaritik eta Nafarroako mugan, Lapurdin eta denen barnean.